dantzatu, Bueno, tokirik baldin baduzu, Ez dela hemen. Eman! Eurra! Eta lagundu guri dantzatzen. Apa dago! Kaixo! Ba, fuerte! Kaixo! Oso ongi. Oso ongi, Ongi! Ondo! Hemen ondo! Bai, ondo zaudete? Bero ez da? Ba, badakizu zer? Zer? Ba, triste nagoela. Eta zerre? Ai! Bai, badakizu zergatik? Horrek ez du molatzen, Ez! Ni aserratzen naizenean, ai. Ba, begira! Gure lur planeta hau nahiko zikin dago, ez da? Zaborrez beteta, jendak ez du birziklatzen. Eta gainera, mendiak arretzen dituzte. Eta etxerako lan pilo bidatzen dizkigute. Etxerako lana. Kontxo, eta mendi guzti horiek erreta. Egia da, basoak mozten ari dituzte. Bai. Eta horan animaliak alde imarute basotik. Gara? Mekatxiz, apa animalia! Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil, sube arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa, barraskiloa moteldoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil, basurdea saltoka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, Handia eta txikiak. Oso ongi! Ze ongi ez da? Orduan, joan marko gara, bidai magiko bat egitera. Bai, ez da lur planeta guztia hau Bai. garbitzeko. Garbitzeko. Eta nora? Eta nora, zu nora joan euzu? Nik? Nik? Bai. Urruti! Urruti, Super Txinara! Txina urruti dago baina. Urrutiago! Jamaikara! No woman, no cry. Jamaika! Non dago hori?
Ez dakit, Urrutiago. dago ke asko. Ke asko. Ba, orduan ez. Orduan nola joan duzu? Urruti, ez dakit. Espaziora. Bai, Espaziora! bai. Bai, Eneko! Eta nola joan gara espaziora? Nola? Nola Pozik, joan gara pozik. Bai. Eta nola joango gara, pentsatu? Pentsatuko dut. Gora. Eneko? Helikopteroan. Bueno, baina ez gara iritsiko ez da. Espazioraino helikopteroan, Eneko. Segun kea. Ai, ez. Ez. Helikopteroan ez? Ez. Ez. Nola joan gaitezke espazioraino? Koetean. Koetean. Baina ametsa zen helikopteroz joatea. Zura ametsa helikopteroz joatea. Ba, ez dakit. Egingo dugu abestitxo bat helikopterari buruzkoa. Bai, egurra. Bai. Ea. Oh, banato. Urrutian zerutik helikopteroa, mendian barrena heldu da trena. Ez da falta ambulantzia. Ni, zer gertatu ote da baina. Ui. Txakurra zaunka eta zaunka, ardia zuaitzan igota, Ontza ezin loak hartuta. Urrutian zerutik helikopteroa, mendian barrena heldu da trena. Ez da falta ambulantzia. Ni, zer gertatu ote da baina. Ui. txakurra zaunka eta zaunka, ardia zuaitzan igota, adarrak ezin zamarekin, Behiaren gainean erori, ontza ezin loak hartuta. Urrutian zerutik helikopteroa, mendian barrena heldu da trena. Ez da falta ambulantzia. Ni, zer gertatu ote da baina. Ui. txakurra zaunka eta zaunka, ardia zuaitzan igota, Adarrak ezin zamarekin, behiaren gainean erori, sustoarekin kaka plasta, erleak kaka zikin, ontza ezin loak hartuta. Zuaitz adarra helikopteroan, ontza logureak hartu du trena. Ta besteak ambulantzian. Ni, hori dena gertatu da bat. Ui. Oh! Eskerrik asko nerea. Ez horregatik, Eneko? Oso esti polita. Ai, bai, ez da? Bai. Bueno, eta espazioan? Zer? Zer egingo dugu? Pues dantzatu. Dantzatu ez da? Ta Eta- arbitu. Gainera, han badakagu astronauta? Gure Ah, gira. zain? Be, ez hori da, be. Hori ez. Astoa. Astronauta? Bai. Bai, egia da, lagundu behar diogula, Eta Bai. pixka bat dago tururu, Txuru. Despistatu xamarra da. Bai, pizko bat. Bai. Bea, atzatuko dio astronautari, bale? Bai. Dauka trompeta bat dela flauta bat.
Bai, despistatuta Eba! dabil. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean iturtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Hori ez da eguzkia, daia bengo zarrautza. Koetearen ordez, nahi du igo gailua. Hau da hau astronauta, hau da hau kantailua. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Ogitarteko gisa, jaten du tomatea. Hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Ipuinak ikusteko, darabil ipurtargia. Hau da hau astronauta, hau da hau maitagarria. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ipurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, daian bengo zarrautza. Yeee! Oso Jogi! Ai, zer nolako beroa, ezta? Bai, que va. Bai. Apenas. Ai, ini, ze pozik nagoen. Ai, Hori mai. bero. Ah, Bero, ze? benzin badu. Ba, niri gustatzen zait, beti bezala, ez dakit. Zer, salseatzea. Bai, festa bat. Juerga. Bai, Nire bueno, bai, San Fermin. juerga zuri, Eta Eneko, bintxantrako jaia, eta jai txikiako, Ene, ostiralean. Berandu etxera, ene, Ez ditut tiketa, bia. eneko. Bueno, gaur hemen egingo dugu festa? Bai, Bai. bia ondo barri guzu, Eta erdiek badakizueia da, Ekin kasu. Venga, hola, Queen. Queen. Oso ongi. Osongi, Orain zailagoa. orain zailagoa, Ba, arazorik Aiza, gabe, venga. gurasoek ja ez dakit, baina zuek, ea. Takatan-txun, Bo, takatan-txun, ze zaila. takatan-txun. Zeneko? Bai. Ea. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingaina, sudurra, ipurdia. Ego! Hey! Hey! Zeure burua
eder argitsu eta handia. Inguruan biraka 8 planeta galanta gas gaitezen ikasten ba. Merkurio gure bidena, artizarra hurrengoa. Lurra gure babesleku eta Marte berriz gorria. Jupiter potoloena, Saturno eraztunduna. Urano 7garrena eta Neptuno azkena. Merkurio hurbilena, artizarra hurrengoa. Lurra gure babesleko eta Marte berriz gorria. Jupiter potoloena, Saturno eraztunduna. Urano 7garrena eta Neptuno azkena. Máximo Bayo! Ez eta aspertuta hori ez imar du gorein potoliko jatorrika horren abestia. Txapelarekin etortzen dena, opari batzuekin. Bega, norke ingo hemen gurekin dantza? Nora usatzen da? Bega, ezeita, emeste. Bega, ona. Bega. Etorri gurekin dantzatzera. Bega, hori ezeita. Etorri. Bega, rollo bat hori ezeita. Etorri. Osongi. Eizizak, eta torri. Atxatu gurasoak. Etorri. Eta gero beste bat, Eta gero azkena. Osongi. Ze farra hori. Oso, Hola, guapa, tira. jarri txapelduna, emetxe. Ze molada. Bueno, ingo okin bakarrik. Bueno, Ongi? aizue, zer dantzatuko dugu? Ondo. Zer dantzatuko dugu? Ole, lentzero. Zuek ere alba duzue, baina gaixoak tokirik gabe zaudete. Osongi. Etorri ona. Etorri ona. Bea, gorra, zu bai argia, Etorri ona. Oh, moderno, kaixo, maitea. Osongi. Bea, atxatuko. Baizu dantza? Ez, bueno, pues... Gogoratuko dugu pixka bat, bai? Memorixe. Bai, buruan izan behar dugu 7 zenbakia. 7 zenbakiarekin Komplikado. 7 kolpe, bai? Ea, probatuko dugu horrela. Eta 7 ondoren Ui, egingo dugu kinder. salto. Hua! Bega! Prest! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, ho! ho! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, ho! Bat, bi, hiru, lau. Hori da! Hu! Bat, bi, Eban! hiru, lau, bost, sei, zazpi eta hu! Prest! Andalusia, ole, moreno! Orain besoa mugituko ditugu. Hori da, osongi. Bitxalo! Lastas! Osongi! Olentzero joan zaigu
azkena. Ole, ole, el zero. Abestu. Ole, ole, el zero. Ole, ole, el zero. Zero, ole, ole, el zero. Apa, guztia etorezka! Iepa! Aixongi. Gai, gogorra Aize, duena. txapeldura. Zu nora zuzi. Jarri hemen. Torri honat. Etorri Gogorra zaitez duena. Jarraituko dugu dantzatzen. Geldituko Hor, zarete ezita. gurekin. Dantzatzen. No, emeza, no sé. Gogorra duena, bai! Hemen Etorri digutira. honatago, etorri honatago. Txantrako jasia. Tokia egiteko. Zer Hori da. garrantzitsu gabe, buah. Gogorra duena. Erraldoien abestia, esan du. Txantreako honek. Kanpore egon dira erraldoiak. Ara, Apa San Jose. Ara. Atarraibia, bueno, urbil dago. bena. Venga. Baingo dugu. Venga. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Alete. Erraldoiak dantzan daude, irikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Buelta. Dantzara, festara, laguna, ongi pasatzeko modu onena. Kalea, irriez betetzera. Epa! Txalo! Epa! Txalo? Arutza! Erraldoiak dantzan daude, irikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Erraldoiak dantzan daude, irikiak jotzen. Goazen guztiok festara, mugitu zaitezte. Dantzara, festara, laguna, ongi pasatzeko modu onena. Kalea, irriez betetzera. Buelta! Ui! Venga! Epa! Hey! Asaki! Eskautua. Oso ongi. Oso ongi! Oso Eta zebero! Uri gogo azkena. Nina imauzue oiu fuerte, bai. Benetan! Bai. Begira zenbat laguntxo ditugune? Pues hori, ea botatzen dugun etxea. Ze pozik zarete. Tsunami! Tsunami. Oio Tsunami. ingo duzue forte. Bai, azkena, ze bero ondia eta gaixoak. Bai. Barko zue ura eta dena. Bai, Bale? guk ere ura Eta behar dugu. gurasoak. Trikitraka. Bai, ez, Bai! Ea. Eban! pega, azkenek. Apa baina, txapelun! Venga. Ui, zeitan! Pozik bazaude egin txaloka, pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin txaloka. Pozik bazaude igeri egin, pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude igeri egin. Pozik bazaude egin saltoka, pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude egin saltoka. Pozik bazaude mugiburua, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude mugiburua. Pozik bazaude gira buelta eman, pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean, pozik bazaude gira buelta eman. Pozik bazaude oiu egizu,
Pozik bazaude hori egizu. Pozik bazaude eskolan, etxean ta kalean. Pozik bazaude hori egizu. Eskerrik asko, Durango! Hau pasue txapelduna! Iama! Eskerrik asko! Txapelduna! Mila esker bukatu da? Aizue? Ez arete nekatu? Ez? Apa, eskerrik asko! Bene! Zein nahi duzu, a ber! Zedea, jarri daiteke zedea. Zein da gehien gustatu zaizuena edo zer? Venga, jarri. Badakit, astronauta. Bai, Ni horre- astronauta. Hori ez da? Baina... Sobera mugimendu, Han ikusi ditut... Carlos Sobera. Txapeldun batzuk dantzatzen, eta handi batzuk ere, aita ama edo bat, Apa! osabak edo, txapeldunak, oso Ekiz. ongi. Bueno, Kilikon, Astronauta? bakizu? Jartzen dugu zedean. Ba, nahi dizu nazu. Zein nahi dizue? Pero flauta? trompeta. Astronauta. Astronauta. Pero flauta ditzen dioenekok, astronautari. Venga, pues, emaiok. Etorri! Ego! Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da eguzkia, taian bengo zarrautza. Koetearen ordez, nahi du igo gailua. Hau da hau astronauta, hau da hau kantailua. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, taian bengo zarrautza. Ogitarteko gisa, jaten du tomatera. Hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, taian bengo zarrautza. Ipuinak ikusteko, darabil ikurtargia. Hau da hau astronauta, hau da hau maitagarria. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, utzi pakean ikurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, taian bengo zarrautza. Aparezca Mutilla. Guapa. Txapeldunak, eskerrik Preciosa. asko! Guapísima. Bolita. Maitea. Eskerrik asko! Bolita. Aize! Eskerrik asko, Peruña, Padrano.